Arratsaldeon, gaurkoan Erkudun daukagu AEK-ko udako barnetegien arduraduna eta AEK-ak antolatutako udako barnetegiei buruz hitz egitera dator. Kaixo Erkudun, arratsaldeon. Bai, berdin. Zer moduz? Ongi, bai, gustora. Gustora, bai. Baina beduzu hasiko gara elkarrizketarekin. Ongi. Zira batean, konta iguzu pixkat, zer egiten da barnetegi batean? Barnetegi batean egiten dena da euskara erabiltzea. Bizitzaren hainbat egoeraetan, bai klasean, bai otorduetan, aisialdian, euskara erabiltzea. Hori da, eta bultzadatxo bat ematean, norberaren prozesuan, euskara ikastearen prozesuan, euskara ikasteko eta aurrera pausoak ematea, hori da egiten dena. Egun osoan zehar euskaraz hitz egitea du xede? Hori da. Euskaraz bizi ahal izatea 12-14 egunetan, barnetegiaren arabera. Noiztik daramatzazu AEK-ak, noiztik darama AEK-ak barnetegi hauek antolatzen? Nik oso argi ere ez dut, ez daramanik hainbeste denbora, baina jakin badakit Arantza herrian 25 urte gutxienez badaramagula. Eta lehenagotik ere barnetegiak egon baziren. 30-40 urte ikustu baiet, bai. Denbora luzea da, azken finean. Bai. Da, AEK-aren oinarrietako bat, bai, barnetegiak. Barnetegi hauek, nola izutzen dut daude, bakarrik AEK-ko ikaslei edo edonora punta daiteke bertara? Edonora punta daiteke. Gure ikasleek badute berapentxo bat, 1.5ko berapena, horre matrikularen badute 1.25ko berapena, baina edonorion daiteke. Izan ere badugu Euskal Herriko jendea, agian aspaldi ikasiz duena eta berriz bultzada eman nahi diola bere prozesua, ikasturtean bertan AEK-an edo beste euskaltegietan egon direnak, badugu ere Espainiar estatuan hainbat hizkuntza eskolatan, euskal etxetan ikasitako ikasleak, eta noizean behin ere Parisko ikasle bat etorriko da aurten, ari den euskara ikasten, argentinar bat, mexikar bat, denetatik. Oroar Euskal Herriko jendea da, baina kanpokoa ere bai. Ikastaro hauetan irakasleek egiten dituzte klaseak edo beste kanpotik dauden voluntarioak ere hartu ditzakizue? Ez, ikasturtean zehar gurekin ibilitako irakasleak badira barnetegietako irakasleak. Jende profesionala, zertan ari den badakiena, ilusio eta goga handia duena, baina, esan bezala, akaria esperientzia handia du barnetegietan, eta ekako jendea ematen da gure barnetegietan irakasleak, ekakoak dira bai. Aurten leku desberdinetan antolatu dituzue barnetegiak edo fokalizatuta daude leku konkretu batean? Bai, badaude, egiten ditugu hainbat herritan. Arantzan, lehen aipatu bezala, Foruan, Gernika ondoan dagoen herritxo batean, Adunan, Gipuzkoan eta Zugarramurdin berriz ere Nafarroan. Gero iparraldean ere badago Urepeleko barnetegia, eta barnetegi biltaria ere egiten dugu. Azalduko du. Barnetegi biltari dugu, bertan ez dago eskolarik, bat uztailaren 15. egingo dugu, eta bestea abuztuaren 15. Eta helburua da Euskal Herrian barna ibilbide bat egitea, eskolari gabe, baina euskaraz bizitzea mendian. 14 egun dira, 2 aste. Eta, etapa desberdinak egiten dira, euskaraz bizitzeko, gustora, mendian, naturan, kirola ere bai. Aurtengo datak eta prezioak kontatu aldizkiguzu, barnetiago buruz? Bai, baditugu euskalduntze barnetegiak. Hor, badugu berez, bat mailatik, ze bat mailara, bai? Eta horiek ditugu uztailaren 1-tik 14, uztailaren 15-tik 28-ra, abuztuaren 5-tik 18-ra, eta abuztuaren 19-tik irailaren 1-era, eta irailaren 2-tik 15-era. Ikusten duzunez, 5 txanda, 5 data desberdinetan, aukera anitza da, bai? Eta egia da, uztailaren 15-aldian, abi maila egiteko aukera eman dugula. Gero familia barnetegiak, 3 txanda ditugu. Familia barnetegiak dira gurasoak
bai, joaten dira barnetegira, hienikaz prozesua da ardatza, bai, baina gero, umeekin transmisio hori bermatu nahi badute, hizkuntza ohiturak aldatu nahi badute, oso leku egokia da. Gurasoa klasean, guraso izan daiteke bate, guraso bakarra ere bai, klasean dauden bitartean, umeak begirale profesionalekin, zitzaile profesionalekin egoten dira bestelako jarduerak egiten eta arratsaldetan ja guztiok elkarrekin. Eta ordea, pausuak ematen dira euskararen erabileran. Eta hori dira hirutzan da, uztailaren batetik 12ra, 12 egunetakoak dira, uztailaren 15etik 26ra eta abuztuaren 5etik 16ra. Prezio desberdinak dituzte guztiak? Euskalduntza barnetegietan bere prezioa da 505 eurokoa, eta familia barnetegietan 400 eta 400koa, eta gero ume bakoitzeko 285 euro, 12 egun, eta bar. Ibiltarien prezioa, lehen aipatu dudan ibiltarien prezioa, 500 eta 415 euro da. Bai. Bale. Bai. Komentatu duzu, maila desberdinak landu dituztela barnetegi hauetan, gero ja, suposatzen dut, azterketetara bideretutuak izango direla? Bai. Abuztuaren azken 15aldian, azken 20 egunetan, bai, abuztuaren 19tik irailaren baterako 15aldi horretan, gure asmoa da, eskaini dugu azterketa, bai B2 eta C1 azterketa prestatzeko barnetegia edo. Besteak ere bai, bietara, bi talde sortzeko asmoa dugu. Azterketei begira edo azterketa egiteko asmo horik ez duten ikasleentzat. Jendeak suposatzen dut, grina daukala barnetegietara juteko, azterketa prestatzeko, aliketa gehien. Badago eskaera, bai, ez jende asko eman zen, bai. Azterketekin jarraituz, dela gutxi, komentatu zen albistegietan, nola egako proba kendu nahi izan duten, ez dute Euskadin, konkretuki, jende gutxik aprobatzen duela eta orduan igual aurten izango dela azken urtea egaproba egiten dena. Zuk zer uste guzu erabaki honi buruz? Bueno, euskaraz azterketa bat egin behar izatea, horrek esan nahi du, euskara oraindik normalizatua ez dagoela, beharrezkoa dela titula lortzea, edo jendeak beharrezkoa dela adieraztea euskaraz hitz egiteko gai dela. EAen kendu dute azterketa, baina badago C1 azterketa hauek egiten duena, eta gero suposatzen dut, ez dut gehiagik kontrolatzen, baina hizkuntza eskoletan ere, hiriburutan eta emakarritan egonen dira hizkuntza eskolak, eta hor ere azterketa egiteko aukera egonen da. Bueno, baliokideak baldin badira, alde bakarra da, C1en ez dago atariko probarik, eta egan badago atariko proba, atariko proba nik egin nuen orain dela bat urte. Atariko probak egiten duena da pixka bat jendea ikustea ea maila duen gerora azterketarekin jarraitzeko. Izenak esaten duen bezala, atariko proba bat da, eta hor maila adierazten da azterketa bat da. Batzutan komunikazioari ere garrantzi handiagoa eman beharko genioke, norren komunikatzeko gai, lautrebetasunetan, aldaketak ere egiten ari direla, zentzu horretan orduan, Ez dut oso iritzi argia ere, bat baldin badago ere ez dut arazo hondirik ikusten. Nafarroan momentuz badago badago, bai. Ikusiko dugu horrengo hilabete urteetan, nola jarretzen duen. Ja euskarari buruz egin da eta pixkat amaiera ipintzeko, kontatu duzun guztiagatik, esan duzun bezala jendea animatzen da urtero, barnetegietara, klaseetara ere animatzen da. Nola ikusten duzu euskararen egoera hurrengo urteetan? Euskararen egoera, hurrengo urteetan, galdera. Ni ikusi nahiko nuke aurrera goazela, gero eta garrantzi handiagoa ematen zaiola helduen euskalduntzeari. Helduen euskalduntzerik gabe herri bat euskalduntzea oso zaila izanen baita, baina pausoak ematen ari dira ikasle asko, ikasleak izan baditugu, uste dut oraindik ere instituzioen implikazioa ezin da pisu guztia ikasleengan eta herritarrengan utzi. Uste dut instituzioek ere, enpresa pribatuek ere ardura gehiago hartu behar dutela, poliki-poliki model ikusten dut, aurrera pauso uste dut bultzada handia eman behar diogula oraindik, baina bagoaz, baina presa nik uste dut abiadura azkartu beharko
luketela genukela. Normalizazio hori lortzea horren, ezta? Sektore guztietan, euskaraz bizitzeko arazoak ditugu oraindik, gure nahia bada ere. Zar gaitezke arlo-sarlo eta argi dago oraindik gabeziak handiak direla. Erkuden, ez dakit beste zer daukazu kontatzeko? Bai, norbaitek barnetegien izena eman nahi badu, aekako edozin euskaltegitatik pasadadila, bestela badugu webgunea, aeka.eus, eta telefonoa 6-2-200-100 telefonora, e-maila ere erabilia da, informazioa aeka.eus web horri aldean. Mi esker eta txortio marten egiten. Bale, mi esker zuei. Mi esker.